ikusten duzu fuerzak ez duetan momentu honetan Jon Urbietaren dantzaldian gaude. Ikusten zagun hemen nola dantzatzen duten gure gazte hauek eta nola pasatzen duten. Zuek arratsaldeon guapak, no, zein da zure izena? Inge. Lehen esan diazu Jon Urbieta ezagutu nahi dezula. Bai. Aukera izango bazen du, nik aukera hori emango bandizu. Zer esango zenioke? Zagit. Ui. Eta zer moduz dantzaldian? Ondo. Zer dantzatu duzuena, zer moduz giroa, gaurko eguna? Ondo. Zer egin dezu adibidez? Dantza. Dantza eta listo. Bai. Bueno, banak izu zer, dantzaldiarekin jarraituko dugunik badaukadako beste tratu bat. Xavier, hemen txe jarraitzen dugu, dantza, begira. Hemen txe daukagu gazte guztiak dantzan, eta ni hemen astenatoki gainean. Ba, zekin dantzaren erreginan nire, bai? Haizu jo, ni pixka lotxatia naiz, hemen dantzatzeko. Bueno, lasai, hemen lotza galde batera utzi behar dira. Lotza galde batera. Haizu, zuk denetik egiten dezu, eta DJ-a ere bazara, guazen zure maia ikustera. Baina, ba. Igual zure mikrofonoa itzali, mesedez? Hola zen, eia ba. Zuk nahi ezu nahi. Zer nahi ezu egin? Musika nahi ezu geratu? Ni nahi ezu nahi ikutu, beti bezala. Ea ba, ikutu. Desmadre. Ja zaude dantzatzen ere, egia san, eh? Ingo dugu, osar ingo dugu. Gelditu musika, ea gelditzen duzun. Pause, hor. Baian ez dugu nahi. Hortxe, lasai, listo. Beha, orain gauza bat ingo dugu. Aprobetxatuta, zuen mentzabela, dantza bat ingo dugu, denen artean, bale? Orduan, orain, zu, DJ lanak egingo dituzu, orain txe bertan, eta eman beharko diozuna da, playri. Bale, playri emango diozu, eta besti barazikoa. Bale? Venga, bado, zemango jot, Jon. Maia, nik zurek eritzaite jarraitzu nahi dut nahi den, eh? Bale, venga. Zer dantza vale. Zagindik. Eman. Venga, oazen! Osono! Osono! Bueno, venga, Jon, animatuko nahi, zantzatuko dugu pixkatxo bat. Dena de Xavier begira. Ikusi dut eta esan dut, bueno, hau zer da niretzat. Hau da, bueno, ondo dantzatzen animatzu zuretzat. Hau da, ondo dantzatzen animatzu. Venga, ingo dugu, guazen, Jon. Guazen. Bueno, Xavier! Festarekin jarraituko dugu hemen. Nik agur esango dizut. Bihar arte nahiara segi dantzan.